Nafarroak larrogeita magoz kasu positibo berri erregistratu ditu koronavirusaren ondorioz. Hoietatik euneko berrogeita laua tuterako sasun ere muan. egingo egingo diegaur inguru horretan kokatutako enpresa bateko zortzireun langilei. Nafarroko Memoriaren Institutoak memoria duten irudiak izeneko ikus entzunezkoen bigarren topaketa antolatu du. Zinez ziklo hau, irailaren batetik laura egingo da golen baionan eta erbestea izanen du ardatz. Ana Mari Marin Margolari Nafarra hilda larogeita zazki urte zituelan. Iratxe konsumitzaile alkarteak ikastute hasieran zime alaba bakoitzeko berreun togeita mabos euroko gastua aurre ikusten du. Elduei Euskara irakasteko matrikula epea zabaldik zubearte euskaltegi publikoan zen emateko epea datorren irailaren zeir arte luzatuko da gaur gazteriaren etxean arratsaldeko zazpiretatik aurrera etxeko automatizazio simplea eta merkea lantegian. Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuak emandako datuen arabera, laro gita kasu positibo berri izan ziren atzo. PCR, mila eunta iruro froga egin ostean. Atzoko jardun aldean tuterako osasun ere izan zen kasu gehien izan zituen gunea. Euneko berrogeita laua ondoren, iruñakoa eta iruñerrikoa euneko hogeita mazazpia. Adinaren arabera, amabos eta hogeita bedetzi urtekoen tartea eta hogeita mar eta berrogeita lau urtekoen adira nagusi. Bestalde foru komunitatean etzen koronavirusak eragindako eriotzarik erregistratu eta hiru hospitalaratze berri izan ziren. Gobernuko Nafarroko Memoriaren Institutuaren Memoria duten irudiak izeneko ikusentzunezkoen bigarren topaketa irailaren batetik laura egingo da Iruñeko Golen Baionan eta Erbestearen drama izango du ardat. Institutuak aurten Erbestealdiaren inguruan garatutuen programazioaren barruan kokatzen da eta datozen hilabetetan ekimen berriekin osatuko da. Eraberean, berean, bigarren edizioak nazioarteko izaera izango du eta ari, gidaria bera duten bederatzi ikusentzunezko produkzio emango dira, hau da, erbestea. Hasiera batean, apirilaren hasieran alderako programatu baziren ere pandemiak eragindako aparteko egora dela eta berriro programatu behar izan dira irailaren lehenastean. Erbestea mila bederatziren togeita masiko kolpe militarraren, gerraren eta diktadura frankistaren garaipenaren ondorio larri eta iraunkorrenetariko bat izan zen. Milaka personak muga gurutzatu zuten basakeria, faksistatik ies egiteko eta hien oinazeak bigarren mundu gerraren testu inguruan ere jarraitu zuten. Giza kapitalaren erabateko galera izan zen askotan behin betikoa, gizartearen pobretzea ekarri zuena iragan traumatikorako begiradak egungo erbesten inguruko gogoeta egiteko gonbita ere egiten du. Sarrera debalde izango da, ariketa edukiera bete arte eta gonbidapenak lehiatilan jaso daitezke astenenatik aurrera. Ikusentzunezkoen bigarren topaketa aste artean iraiaren batean hasiko da Frantzian ekoiztutako bi dokumentalekin. Arratsaldeko 6 erditan Emil Navarroren eta Aimon de Xanteraken de la retirada a la reconquista emango da. Mila bederatzireun togeita erbesteratuak Frantziara masiboki irten zirenetik, mila bederatzireun berrogeita lauan, frankismoaren aurkako gerrilariak arango aranean, zehar inbaditzeko egindako saiakera zapuztura bitarteko denboraldiari buruzkoa. Arrasaldeko zortzi terditan berriz Emil Navarrok eta Kristof Marsatek zuzendutako kien eres Lucio ikusal izango da. Bi eman alietan egongo dira. Lan honetan, hil berri den Lucio Urtubia Anarkista nafarraren azalpen biografikoa egiten da, eta hil ondorengo omenaldi gisa ere balioko du. Irailaren bian, asteazkenean, sei terditan, larentzia de Miabuela dokumentala emango da, Fernando López Castillo zuzendua bertan parte hartzeko konpromiso hartu du. Dokumentala familiako historio batetik abiatuta izandako liskarren iraganeko eta egungo ondorioez hausnartzeko aukera emango du. Era berean, arratsaldeko zortzi terditan un exilio pelikula familiar izango da ikusgai, Juan Francisco Urrusti zuzendariarena. Bertanaren familiak Mexikora egindako erbesteratzea lantzen da eta beste erbesteratuen eta hien familien esperientzikin lotuko da. Horrez gain, irailaren iruan, ostegunean, erditako saioan, 10 dias en la guerra de España dokumentala ikusi izango da, Patri Judikek zuzendutakoa. Bertan Jean Moral, argazkilariak eta Josep Kessel, erreportariak gerran izandako esperientzia eta lana agertzen dira. Zortzi berriz, Josu Martínez zuzendutako, Dios no me perdona lana emango da. Josu Martínez aretoan bertan izango da. Dokumentalean lezo urreiztieta euskal nazionalistaren bizitzaren berri ematen da. Mila bederatzireun terurogeita amabos eta mila bederatzireun terurogeita emezortzi artean grabatutako zinten bidez. Azkenik zikloria amaier emateko irailaren lauan ostiralean hiru saio eskeniko dira. Seit gurs historia memoria aurkeztuko da. Veronica Saenz Jimenez zuzendaria bertan dela ikasleek landara egindako bizita, ondorengoen kontakizunak eta pako rokaren marrazki bizidunak nahastuko dira. Zortziterritako saioan, Vicent Marien Bartoli el dibujo para la memoria ikusal izango da. Antonio Altarribak aurkeztuko duen dokumentala. Erretirako pintoreari zuzenutako gutunaren bidez, irudien memoriari eta hien esanaiei buruzko galdera egiten da azkenik ikusentzunezko topaketa histeko. Amar terditan diario del exilio, exilio emango da, Irene Gutierrezek zuzendua eta bertan izango da, Lola Ruiz Ibarruri, Dolores Ibarruri, la pasionariaren biloba. Dokumentala etxeko filmazio eta irudin mordoarekin eraikia da eta Espainiako erbesteren historia kontatzen da bertan. Anamari Marin Margolari Nafarra ezaguna hilda Iruñan 87 zazpi urte zituela, bere gaixotasunarengatik aspalditik ospitalaratuta zegoen Nafarroko ospitalgunean. Anamari Mari Marin zazpi urterekin hasi zen margotzen bolada bat hoean igaro behar izan zuenean gaixo. Aurtzara Frantzian igaro zuen 3 urte zituenean haren familiak errebesteratu behar izan zuelako eta Marin nerabezenean itzuli ziren. Sorterriarekin berriz elkartu izana erabakigarria izan zen harentzat eta bizitza osoan lotura sendoa izan zuen baztanekin. Bailara bertako herriak mendiak eta magalak izan dira haren margolanen agertoki nagusiak, baina Euskal Herriko beste lurralde asko ere irudikatu ditu, bai eta kanpokoak ere. Haren margoa espresionista eta vitalista da. Haren hitzetan bere izaera bezalakoa. Kolore erabiltzen zituen eta olio eta akuarela bati bat. Zenbait kritikarien arabera, haren obra ordenatua, harmoniatsua, harina, freskoa eta intimoa da. Harreman estua izan zuen beste artista batzuekin ala nola, mentxugal margolari iruindarrarekin zeinaren gandik eragin handia jaso zuen edo Jorge Oteizarekin, haren aita espiritualtzat jotzen zuena. Osasunak utzi zion bitartean margotu zuen denbora asko ematen zuen estudioan ia egunero aritzen zen hainbat orduz. Baina namari marin etzen pinturan bakarrik aritu, etxekoen gandik musikarekiko zaletasuna jaso zuen eta litzondoko abez batzen elkarteko kide izan zen hainbat urtez baztandarren biltzarraren sorrera ere sustatu zuen mila bederatzireun eta irurogeita iruan. Bailararik ikoloturak eta kezkak bultzatu zuen politika gintzan ere aritzea. Mila bederatzireun eta zazpian udal hautezkundetara aurkeztu zen lehenbiziko aldiz, eta baztango udaleko zinegotzia izan zen, mila bederatziren zazpi eta mila bederatziren teirurogeita malau artean, eta ondoren zinpeko alkate mila bederatziren teirurogeita ma bortzetik mila bederatziren teirurogeita Medikos mundi eta UNICEF erakundeak lagundu zituen eta alkolemiaren kontrako kanpainak bultzatu zituen. Larogeita zazpi urterekin zendu da iruñan, gaixotasun luze batengatik ospitaleratuta zegoela. Mila bederatzireunta berrogeita amaseian egin zuen lehenbiziko erakusketa hogeita bat urte zituela iruñeko aurrezki kutsako garzia kastainonaretoan. Ondoren hainbat tokitan erakutsi zituen bere margolanak bestea beste, Donostian, Bilbon, Gasteizen, Biarritzen, Bayonan, Mexikon, Londresen, Bordelen, Irunen eta Santanderren. Bi mila amairuan, zortzi mila ikusle igaroziren iruñeko ziudadelan antolatutako erakusketatik. Iratxe konsumitzaileen elkartearen arabera seme alaba bakoitzeko batez bertze berreunto geita mabos euro gastatuko dituzte gurasoek ikasturte hasiera hontan. Aurreko ikasturteko gastuarekin alderatuta euneko hogeita marra inguru murriztuko da gastua aurten. Alasia gerita iratxek berriki egin duen inkesta batean. Eta murrizketa hori pixka bat handiago ere izan daiteke momentu honetan bizi dugun ziurgabetasun egoeragatik. Erran bezala, inkestako datuen arabera, gastuak bertze urtetan baino txikiago izanen da urten berreun togeita amabos euro inguru semalaba bakoitzeko nola nahi ere, erosketak neurrian egitera aholkatzen du iratxek. Benetako beharrei erantzuteko eta gogorazidu, erosketa hoiek gure semialaba alaba konsumo arduratzuan ezteko bertze modu bat direla gastoren estimazioa orientagarria baino ez da, etxe bakoitzak hartzen dituen erabakien araberakoa baita. Ziesek egindako inkesta baten arabera, seme alabak dituzten familien euneko, irurogeita bederatzik, eun eta laureun euro artean gastatuko lituzkete ikasturtea zirontan. Alere euneko amazazpik, eun euro baino gutxiago gastatuko dituzte euneko zazpik laureun eta seireun euro artean eta euneko bortzek seireun euro baino gehiago. Nafarroko gobernuko zubiarte euskaltegi publikoak astelenean ireki du 2008-2008 bat ikasturterako helduentzako euskera ikasteko ikastaroetarako matrikula epea. Epea irailaren seira arte luzatuko da. Aurten erabilitako leloa euskara bizigai ziurtasun osoz da. Uarte herrian kokatuta dago zubiarte eta aurrez aurreko eta autoikaskuntza modalitateko hainbat ikastaro eskaintzen ditu, goizez arratsaldez eta gauez. Lan txanden arabera ikasteko aukera dago eta zentroak bebi mailako elkarrizketa talde bat du. Euskaltegiek kanpoko ikastaroak ere eskaintzen ditu aurten zubiartek eskaintza zabaldu du eta ohikoak diren ikastaro ez gain bi ikastaro berri eskainiko ditu, motalitate mistoa ega ze bat mailan. Aurrez aurreko klaseak eta ikasgela virtualean eta zebat, bat maila laborduko ikastaroa asteko egun bakar batean. Euskaltegiak maila guztiak eskaintzen ditu A abi, A bebi B B eta C Ega eta C bat mailako azterketak prestatzeko ikastaroa bere ixak ditu. Unibertsitatekoak ez diren irakaslek ikastaro hauek eginhalko dituzte eskola ordutegitik kanpo eta duainik. Ezkuntza departamentuko prestakuntza planaren parte baitira. Oro har, saioak aurrez aurrekoak izanen dira, baina osasun egoeraren arabera, edota beharrezkoa bada etxetik bertatik egiteko aukera izanen dute ikaslek ikasgela virtuala erabiliz, beti ere segurtasun osoz. Informazio osoa Euskaltegiaren web horrian konsulta daiteke eta izen ematea online egingo da. Aurrez aurre egina izan gero, zortzi lau zortzi, berrogeita iru, amarra mar telefonoa deitu behar da, itzordu eskatzeko edota euskaltegiko postara idatzi. Gaur gaztegiaren etxean, etxeko automatizazio simplea eta merkean lantegia eskeniko da. Arratxaldeko zazpiretatik bedezitara. Etxeko automatizazio etxearen kontrol eta automatizazio adimendunen aplikatutako teknologia multzo da. Energiaren erabilera eraginkorra kudeatzeko aukere ematen duena. Segurtasuna eta erosotasuna eskaintzen dituena, baita, erabiltzailearen eta sistemaren arteko komunikazioaren. Etxeko automatizazio sistema gaida sensoreetatik edo sarreretatik informazio biltzeko prozesatzeko eta aginduak emateko eragilekailuei edo irterei. Sistemak kanpoko komunikazio edo informazio sareetara sar dezake. Etxeko automatizazioak aldaketa sozialek sortutako eskakizunei eta gure bizimoduri buruzko joera berriei erantzuteko aukera ematen digu. Etxe bizitza eta etxe bizitza gizatiar, personal, funtzional eta malguagoen diseinua errastuz. Honen inguruko tailerra erran bezala gaur arratsaldeko zazpiretatik aurrera gazteriaren etxean. <totipen>